Izaskun Zuazo. Gurutxe Uriarte. Igor Zarreta. Igor, hola, no? Eneko Lube. Eta gu danok, 77. urtekoak gara. Ikastolak egin duzu guri, nik uste danon partez esan aldo dala, egin duzule anaitasun lotura bat, urteakaz galdu dana. Bakotxak, hartu dugu ze bide desberdinek, baino danotekogu apurtxunet horra mango gunean Andre Mari ikastola ez. Eta azkenien arrotasun puntu bete bai dekogu hemen ibilteaz, eta ontsia kontan dugu gure historioek, miserien, eta esperientziak, hemen bizitako esperientziak, bai. Ze eskuntzaz aparte ere gauza asko ikasi gizu duen. Gela gauzen gelan, azkeneko 3 urtetako gela da, 7.-8. mailako gela aukeratu dugu, eta bertan esperientzia politak pasatu dugu. Ake bai ikaskuntza. Konte, oso pasesan. Paseo, ez dakiz, apurtxo borroso badeko. Paseo gitxi, edo nahi baino gutxiago, hori seguro. Baina bai egiten gendule jantoki orduen, danok eratu gintzesan jantokire, eta, sartzen ginen, Iruneskar eta Irunmutil. Angoien dauen armario ontsa jaz gara kapasa egoteko. Eta sartzeko, baina bere momentuen, ahilago. Eta horri biten gintzezan apurtxuet, gero lehenengo. Alkarra ezagutzen. Eta behintzat ikusten dugu armairu hor mantendu iten dala, eta ez dala jeusi. Ikeakoa ez da. Eta ez dala jeusi. Osa, que kalidade horrekoa dala, Hori da, fundamental. Lehenengo ibilalnie. Bai. Osa, eta txikarra... 87koa. Guagamar urtegaz. Eta hor ez dakiz eratik, bai deko gole... Marrazkilloa esan dira. Hori kamiseta txerie, horrek telasko poltsa horrek... Dakiz eratik, baina bateko torre sartu dira. Lehenengo ibilaldi, bai. Eta gero horrezkinean zegoen mendi... Hori bai. Frontoian da. Hori agarra ikusten da frontoia ikustea. Hor beti bilten garen menditik, bueltaka, edo kariketan, edo... Ikera, jolasten. Ikera, gora, bera... Edo Josunari metxera. Agarra egiten da ikustea frontoia. Ikastorak 50 urte bete izanak, lehenengo suposatzen dugu, ikusten da furtxe betez gure bizarrakena, sartu ingarela, txuriko horreko dizela. Argozten duzu, ez? Eta gero 50 urte betetxea bebai da, gu jasotako esperientzia hori jarraitzen duguela horrela, eta hori, ez dakit, nire txat posgarri da. Hemen mantentzie, jarraitzie, eta horrela joan da, Esperientziak igual ez dire bardinak, baina, antzera... Arbori hor dago. Baina gero gure seme alabak bebai hemen ikasten jarraitzea, horre bebai postasuna egoten da. Eta 50. urte horrena, zelan ospatuko dugu? Legindu beharko gara gehienak elkartzie, abentza paskarie, aldugun gehienak, ondo ospatzie, elkarrekin egotie, eta konpekotetie. Eta txapela galdu da. Alegindu beharko gara, abertzen bat bazen. Badeko gu WhatsAppeko taldea, WhatsAppeko taldea badeko gu. Guk gaineran urtean 40 urte eken dugu. Hori bebai ospatu bat da, dana elkarrekin. Dana bat. Dana ospatu bat da. Euskara bizitu